Eskerrik asko eta ondo etorri. Entretenimentua globala da eta baita komunikazioa ere. Eta notizia horrek izan dezake bere alde txarra eta bere alde ona, ze hizkuntzak ere ez dute mugarik. Zer zen hau duela 15 urte, gure poltsikoetan ez zegoenan eskuko telefonerik? Galdera zen, ia nola zauden, eta ez horrenbeste non zauden, ez da, orain egiten dugu moduan. Eskura daukagun dena ikusentzunezkoetan dator. Eta ikusentzunezkoen eskaintzak ez du etenik. Ez esponentzialki handitzen ari da, eta eten barik handitzen ari da. Jarraituko du, non nahi, eta gainera, noiz nahi ere ikusentzunezkoak aurrera egiten. 16 eta 24 urte bitarteko nerabek, 2,5 ordu edo egiten dituzte telebista aurrean. Lehen baino askoz gutxiago. Horrek zer esan nahi du, ikusentzunezkoak ez dituztela ikusten? Ez ba. Horrelako gailuetan, ero eskuko telefonoetan, ero bideojokoen bitartez, ero ia 5 ordu egiten dituzte egunero pantailaren aurrean horrela. Noski, nerabentzako erreferentziak munduti datoz eta ez datoz gure hizkuntzan. 60 segundutan, pentsa, 700.000 ordu emititzen ditu Netflixek. 700.000 ordu. Hau da, sofa batean eseriko bagina eta behiak klizkatzeko denporarik ere ez izan, gure bizitza osoan ere, ezingo genuke, minutu batean eman duten hori dena ikusi. Demasa da. Eta gainera, klizkatu ezkero, dagoen gutxi hori, euskeraz dagoen gutxi hori ere galtzeko aukerarekin. Osea, pentsa, klizkatzeko denporarik ere ez, ezta? Edo youtuberen kasua, ze post-youtube aroaz ere egin genezake berba seguruenik, 4,5 milioi bideo ematen dira minutuero youtuben. 4,5 milioi bideo. Zen badira horrek euskaraz? Eta hori da ematen dena. Eta horren ostean dagoen sorkuntza, zenbat ordutakoa da? 10 iztu egiten da, 20 aldiz gehiago, 30 aldiz gehiago. Zenbat sortzaileari dira hori dena sortzen? Etxe bakoitzean ditugu 3-4 antzerako gailu, mobilak askotan, bakoitza bat gutxien, ez? Eta ez nerabe bakarrik, gainontzekoak ere bai. Eta seguruenik, tontoena geratu den kutxa ero pantaila da, lehendik ezagutzen genuen hori, ez da? Gure alabak 2 urterekin egin zuen horrela, eh? Ia noiz pasatzen zen pantaila, telebista. Beste modu batera datoz gazteak jantzita. Bideo. Duela urte terdiero hasi ginen bideoaren kontzeptua lantzen. Horretarako kontzeptua lantzeaz gain, misio bat ere egin genuen, misio bat idatzi, eta horrek indarrean jarraitzen du gaur ere. Oinarria sektoreari entzutea izan zen. Hemen zaudeten asko, lehen sarreran ikusi zaituztet eta elkarrizketatuak izan zineten, ona heldu aurretik. Behar genuen espazio bat elkartzeko, eta hori sortuta dago dagoeneko. Gaur, buruan darabilkuna gaur, lehen ere hause zen galdera egia esan, da zer konektatzen du publikoarekin? Horri erantzuten saiatu behar gara. Zein eduki da erakargarri? Eta arrakastaren gakoak zeintzu dira? Ba, guk ez daukagu barita magikorik, ez daukagu formula magikorik. Pena. Kaixo, egunon, nire izena Mikel da eta Mugiteletik deitzen dizut. Gure zerbitzuko arpietza usteko eskaera iritsi zaigu eta horren zergatia jakita gustatuko litzaiguke baja bideratzeko. Uf, begira, orain ezin dut. 2 minutu baino ez dira. Barkatu. Izan. Formula magikorik ez dago, seguruenik. Baina, produktua arrakasta bidean jartzeko, bideon, behintzat, 4 gai nahi ditugu landu. Eta horietako lehenengoa da estetika. Estetika berriak. Ikusten dugun hori, zer den tendentzia, diseinua, erritmoa, ia estetika hori berritzailea den edo ez, ia gazteengana heltzen den edo ez,
ia empatizatzen duen, ia ikusten garen ari horretan erreflexibik baduen guk ikusten ari garenak. Bigarrena da, historioa. Historio ona izatea. Oso garrantzitsua da historio onarena. Kode berriak, formatuak, ia sentimentuak adierazten dituzten, edo konexio gaitasunik baduen kontatzen ari garen horrek. Laugarrena da, teknologia. Teknologia etorri da geratzeko eta gainera garatzeko. Horrek esan nahi du teknologiak beste modu batera kontatzeko aukera ere ematen digula. Eta azkena da, zabalkundea. Zabaldu ze egin, eta ez badugu zabaltzen, ba, kasi alperreko lana ere bada. Zabalkundean ere fijatuko gara, modu askotariko zabalkundean, baina bideon bereziki interneten zabalkundean. Sektoreak eskatu zuen elkargune bat, eta gaur espazioa inauguratzen dugu. Egia esan, gero buelta egiten dugunean QR kodigo batzuk ere egongo dira lekuetan ipini eta guneetan, eta eskaneatuta ikusita entzun ahal izango duzuek gune horretan gertatzea nahi dugun hori ere. Gaur interesatzen zaiguna da kontatzea, ia nola egiten duen lan bideok. Zein da gure modus operandia? Horretarako, hiru kontzeptutan laburbilduko dut. Behaketa, inkubagailua eta azeleragailua. Hiru fase ezberdin. Hasi gaitezen lehenengoarekin. Behaketa. Batzutan identifikazioa ere deitu diogu behaketari. Hau da, gure zilborretik haratago milaka gauza gertatzen direla badakigu. Baina badakigu zer gertatzen den eta gertatzen den horretatik zer den erakargarri Euskal Herrirako? Ez horren beste. Hori horrela, gure asmoa da behatzaile talde bat osatzea, behatzaile talde profesional bat, audiovisualetan lan egiten duena, eta munduan barren ari dena lanean, eta horiekin hainbat bidar elkartuta jakitzea ia zerk merezi duen ekarri ona. Tendentziak identifikatu ditugu batetik ekoizpenean eta bestetik kontsumoan. Ekoizpenean, lehen komentatu dut, historia arrakastatzuak, estetika, teknologia, zabalkundea, eta kontsumoan ere jakin behar dugu esaterako nerabek zer duten gustoko eta zerrez. Horretarako Euskal Herriko Unibertsitateen laguna, lankidetza beharko dugu. Benetan jakin behar dugu zertan ari diren gazteenak, eta egunen baten big datarekin ere amestu. Datu guztien horien ustiaketatik aterako dugu zer eta nolako ikusentzunezkoa behar ditugun. Eta behaketaren beste arlo bat izango da, esparru berriak zabaltzea. Sektore honentzako ere esparru berriak zabaltzea interesgarria da. Ez bakarrik artera edo beste esperientzia batzutara, kulturara dedikatuta, zergatik ez trenak egiten dituen enpresa batekin elkarlan egin. Edo biozientziarekin. Edo merkataritza txikiarekin. Horiekin danean, ikusentzunezkoa zeharlerro bat da eta lan egin beharko dugu. Eta espazionetan elkartzeko gunea badaukagu, edo joan beharko gada gainontzeko sektoreen bila. Bigarrena, behatzailea eta gero da, inkubagailua. Hau da, proiektu estrategikoen sorkuntza bideratuko dugu. Baina, karo, estrategikoa esatea eta izkomodina moduan da, ez da? Oso gastatuta daukagun hitz hori, ez da? Zer da estrategikoa bide horren dako? Ba, positiboki eragiten duena egin baten helburu hori lortzeko, ezta? Ba, kontsumoan gora egiteko behar dugun hori da estrategikoa guretzako. Eraldatzailea izan behar da. Eraldatzailea izan da, lortu genezake gehitxoa goren gana heltzea. Odan, bideok zelan egingo du lan horretan? Bat, proiektu posiblea identifikatu. Kasu honetan urtean bat, bi izan daitezke, inbertsioa eskatuko dutelako, baliabideak eskatuko dituztelako, mimoa eskatuko duelako. Identifikatu ostean prototipoa ekoiztu, baina ekoiztu ez hemen ekoiztuko ditugulako bideoak. Ez da gune honen egiteko hori. Hori merkatuak egiten du. Guk esperimentatu egingo dugu. Baina nahi dugu ekarri jentea sektoreko beste lekuetatik eta esperimentazioan lagundu. Hortik prototipoa ateratzeko. Itzartuko dugu nola egin lan, baina prototipoa da gure egitekoa. Tau nola, batetik talde multidisziplinarra sortuz, sektore ezberdinetakoak, eta antzerki gintzakoak, eta gidoilariak, idazleak, jente ezberdina batu beharko dugu, eta bestetik metodologia batzuk aplikatuz. Hasi gara, ja, proiektu batzukin metodologia horiek aplikatzen, design thinking bat, edo sormen pentsamentu teknika hainbat daude. Eta azkenengoa, laugarrena da, sormen prozesu hori testatzea. Hau da, ez beti olako publiko selektoarekin, baina ikusentzunez...
Askoa kontsumitzen dituen jende horrekin testatu ia guk egin dugunak balio duen edo ez, edo adituei. Ero erabakimena dutenei horri aurkeztu testaje moduan. Hori izango da inkubagailuaren lana. Eta hirugarrena, azeleragailua. Ikusentzunezko enpresa eta sortzaileen eskuti datozen proiektuak nahi ditugu landu bideon, prototipo bihurtzeko. Eta hori egingo diegu amia bat. Ahultasunak eta indarguneak aztertu, indarguneak badituzte eta askok dituzte, ze jente profesional ona dago Euskal Herrian, indargune horiek nahi genituzke sektoreko gainontzekoen gana zabaldu. Eta amia horretatik ahulguneak baleude, ia nola atakatu jakin. Batzutan izango da, beste sektorekoekin elkarlanean jarrita. Beste datutan izango da, nazioartetik aditu batekarrita, eta esaterako plaza ireki honetan bertan masterclass bat eman da. Proiektuaren dako zuzenean lan eginda, eta gainera sektorerako ere zabalik masterclass hori. Laborategiak laguntzen du deialdi publiko bidez, eta laguntzen du dinamizazioak eginez. Hau da, deialdiekin ekartzen ditugu proiektu esperimentalak, erakarri egiten ditugu. Eta proiektuen dinamizazioarekin egiten duguna da, aurreiritziak apurtu. Mondragon Unibertsitatearekin egin dugu ekimen bat, esaterako proiektu batean, eta lehenengo gaietako bat izan zen, zekarten ideia hori deseraikitzea. Gero berri dara ikitzen azteko zerotik. Eta hasieran zekarten ideiak eta atera den prototipoak ez daukate zer ikusirik. Ez daukate zer ikusirik. Etorri ziren bideo bat egitera, eta bestelako gauza bat ikusiko dugu. Geolokalizatua, aplikazio bitartez, beste erabateko proiektu bat. Horrelakoak danetik egin beharko ditugu, baina ikusi dezagun ze proiektutan gabiltzan. Astakilok irten ez beteriko mundu batean... Mutil bat dirudizu horrek. Argalekia zara. Non utzi duzu makillajo. Zergatik ez zara dibilatzen. Ez machismo, ez da feminismo. Berdintasuna. Badakizu ezer esaten dizuedan, zoazte guztiok ikutan. Ah! Oh! Oi, urletxo bat! Oh, lagundu! Bakarrik piropo bat izan dut! Gauza berriak, ez da? Iaz, deialdira aurkeztu ziren 85 proiektu. Eta horietatik 23 aukeratu genituen. Eta gaur ikusi ditugu bi bakarrik. Bat Gaztezulo eta Isa taldeak egin zute egiten ari direna, aplikazio bat, website batekin, vertikalean grabatuta, eta biak aurkeztu ziren alde banatatik. Eta bideok elkartu ditu, proiektu bakarra izan daitezen. Izango da aplikazio bat gazteendako eta ikusentzunezkoetan oinarrituta. Eta ikusi duzu abenturak esaterako, ez da? Bueno, badok lan egiteko, eh? Badokagun notizia hon bat, esateko, aurten ere deialdi esango dugula, eta 10 bat egun barru ero, hortxe ibiliko gara, deialdi berri bat etaratzeko orduan. Gonbita egina dago. Gu bitartean zer? Ba, entzuten jarraitu beharko dugu. Garrantzitsuena da guretzako sektoraren ondoan egotea. Pultsu horri eustea. Sektorearekin batera jasten joatea daukagun espazio berri hau. Hemengo prototipoei begira dago ja jendea, badauzkagu hainbat behatzaile kanpoan ere zer egiten ari garen ikusten dabiltzanak, eta gure lana arrakastarako esperimentatzea izango da. Bueno, hemen ikusiko duzue, gero, buelta bat egiten baduzue behintzat, makineria, informatika, teknologia eta leku oso kuriosoak egin ditugula. Baina kontuz, sormena zuez sartu zaren ate horretatik sartuko da. Sortzaileak ekarriko dute sormena, eta alperri da beste den gainontzekoa. Horiek etorrita guk baliabideekin lagundu dezakegu, baina sormena pertsonek daukate. Zein da gure lana? Humusa sortzea. Humusa grekerati dator hitza, eta esan nahi du lurra. Eta humuseti dator ere humano hitza. Zer egingo dugu bideon? Humusa gehi humanotik
proiektu arrakastatzuak atera. Humusarena gaur inauguratzen dugu, eta gainontzekoan zuen zain geratzen gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko berriz. Hau guztia albidetu duen agente importanteena, Gipuzkoako Foru Aldundia da, eta seguru nago aurrerantzean ere albidetzen jarraituko duela, hau eskaera ere izaten da, bakizue. Nahi duzunean, Gipuzkoako Foru Diputatu Nagusia, Markel Olano, zurea da txanda. Eskerrik asko. Bueno, egun guztioi, nire helburu nagusi izango litzateke pixka bat, azaltzea Ibanek aipatzen zuen, ez? Hor egonda impulso bat, hor egonda ideia indartsu bat, hor gaina aspalditu datorrena, nik esango nuke 2007tik ona ja 12 urte daramatzan ideia badala. Hemen inguruan dabil Aritz Felupe eta bere diputatua za Maria Jesus Aranburu eta garaia hartan Foru Aldundian gendenean horrelako zerbait genukan buruan. Eta gaina hori lotua Tabakalera proiektuari. Beraz gaur niretzako bereziki personalki egun oso pozgarria da. Ez daukat poza hondia desarroiatzeko gogorik ez da ere intensidearek, ze kestuan palizakin atorre, hauteskunde prozesotik. Oporra behar ditut, nola nahi ere, barruan badaukat poza hondi bat ikusten dudalako, ba, bueno, gutxi genez hor, hasieran genukan ideia hori, ja martxan dagoela eta hori benetan beti izaten da oso pozgarria. Zergatik jarri genuen martxan, labur-labur joan gona ez da bizi-bizi. Lehenik eta behin, guk oso garbi genuken, eta nik oso garbi daukat, Euskarak bizi duen bideguretze egoera horretan erabilerak daukala importantzia nagusia eta nerabe eta gazten erabilera dela giltzarri nagusia. Hori da lehenengo intuizio nagusia. Eta beraz, konbentzimentua da, Euskarak berak etorkizuna balin badu izango dela nerabe eta gaztetxoen erabileraren eskutik. Hori lehenengo ideia nagusia. Eta nola agenda politikoan sartu dugun, agenda politiko berrian sartu dugun, guretzako bintzat funtsezkoa dan, hori gure hizkuntza berdintasun departamentuaren ikuspegitik hori dan giltzarri importantenetako bat, erabaki genuen azan, agenda politikorako daukagun tresna nagusia, alegia, etorkizun eraikiz, ez? Ba hor txertatzea proiektua. Gero aipatuko ditu zeintzu diren gainantzekoak, gainantzeko erreferentzi zentruak, baina ja egiten duguna da Foru Aldundiaren ikuspegitik. Etorkizunari begira funtsezkoak diren arloen artean sartu hau. Eta seitik bat hau izango da. Oraingoz sei jarri ditugu, bat hau izango da. Beraz hori ere guretzako instituzionalki ere importantea da. Hau ez da sail bakar baten ardura edo ikuspegia baizik Foru Aldundi osoaren apustu instituzional sakon bada. Eta hori zuek danak barneratzea nahi nuke. Horrela izango dalako urrengo urteetan, horrelako izango dalako gehiago oraindik. Gero beste kontu bada, etorkizunari eraikitzek ezartzen duela gobernantza berri bat. Beraz, martxan jarri dugunean proiektua eta Ibanek aipatu du, egin dugu modu partekatuan sektorearekin. Eta hau ez dugu jarri martxan sektorearen ordezkari nagusiek okeia eman gabe, edo oniritzia eman gabe, eta parte hartu gabe prozesuan. Hori niretzako oso importantea, hau ez da izan gure proiektu bat, baizik hasieratik, diseinotik, bertatik ja, sektoreak parte hartu du, eta beraz hori niretzako ja gobernantzeko ikuspegitik aldaketa oso sakona da, ez. Hain zuzen ere, 2017 urtetik hasi zen ja hausnarketa prozesu hori. Eta gainera, sektoreak ondorioztatu du behar dela horrelako laborategi bat. Behar dela. Orduan, beraz, hasiera puntu bezala, nire ustez hori, hasiera on bat da, nire ikuspegitik. Eta gero egin duguna da, mehatxu eta indargunen azterketa bat. Eta egin genuen Euskal Herriko Unibertsitatearekin ikerketa bat, Ibanek nola edo ala aipatu du, baina nik emango ditu datuak, ez datuak edo ikuspegi zehatzagoak. Euskal Herriko Unibertsitateak egiten du gazte eta nerabeen konsumoen azterketa bat Gipuzkoan, ikusentzunezkoen arloan, ondorioa da, konsumoien 70%-a egiten dela gazteleraz, 20% egiten dela euskaraz, eta 10% egiten dela inglesez. Hori da, honetan, konsumoen ikuspegitik daukagun radiografia. Eta da, ez dakik ezkagarriaz, ja beste dimensio baten sartzen da hori, ez niretzako bintzat.
Bigarren datu bat, hemen daukagu arduradun nagusia EITB-koa, ETB baten sartu ere itez direnak erdia baino gehiago. Gipuzkoar gazteen, ikusi ere ez du ere egiten, gure gazteen erdia baino gehiagok. Hori, beste datu esan guratxu bat. Eta egin genuen ikerketa hortan, bailara jakin bat, ez dut aipatuko, ez? Baina bailara jakin baten, ikusi genuen baita ere, zenbait ikastetxetan, euskarazko, ikusentzunezko edukien kontrako jarrera bat. Beligerantzia bat kontra. Ez da bakarrik ez dituzela konsumitzen, baizik kontra daudela. Zergatik, asko eta asko bere duan daude, eta euskara ikusten dute, erabat erdalduna den euren entornoan, inposaketa bat eskolatik datorkiena. Beraz, eskolatik kanpoko edozein eduki edo, edozein elementu, eraso bezala hartzen dute. Eta hori da bereziki, bereziki kezkagarria gure herrian, ez? Orduan, bueno, horrekin egite dutena da, nik deskribatzen zein da gure mehatxuen panorama. Eta hor, lehena gaipatzen zain, ikusentzunezkoak dira, presentzia geroztak gehiago hartzen ari diren elementuak gazteen gan, eta horrek, markatzen du baita ere, erregistroa. Eurek kaleko hizkuntzan daukaten ahalmena. Eskolatik hartzen balin badute euskera, horrek ez die balio gero kalean funtzionatzeko. Eta hori mehatxu oso importante bada. De hecho, asko daukaten joera naturala da, eskolan euskera zaiteko eta kalean gaztelera gutxea, takitxo. Horren ikustet hor, ikusentzunezkoek gero eta papel importante gadukiko dutela. Zer gehiago, indarguneak. Guk etorkizun ere ikizen, esan genuenean, apostuak egingo ditugu, apostuak egingo ditu batipat ikuspegi ekonomikotik, eta dauzkagun agenda politikoko atal guztietan, espezializazio ikuspegi batekin, Gipuzkoak indarguneak dituen guneetan, eta ataletan da, eta arloetan. Eta ikusentzunezkoan gu daukagun, ziurtasuna daukagun, konbentzimentua da, ikusentzunezkoen gunen nagusia Euskal Herria ikuspegitik Gipuzkoan dagoela. Beraz, apustua norbaitek egin behar balima du, eta nonbaiten egin behar balima da, hori dala Gipuzkoa. Beraz, hori lehenengo indargunea. Gipuzkoan apustu hori egitea posiblea eta beharrezkoa da eta egingo da. Bigarren, Gipuzkoan Euskal Herria, baina sektoreak izugarrizko potentziala dauka. Hori ere, bigarren konbentzimentua indargunen ikuspegitik. Zinean adibidez ez, baina profesional ikuspegitik, proiektu interesgarriak, gaitasuna daude. Hor, guk fedea daukagu eta esperantza eta konfiantza handi daukagu sektorean. Eta hirugarrena, da gure erkidegoan estrategia industrial bat dagoela, Europako batzordea martxan jartzen duen espezializazio inteligenteko estrategia industriala, eta hor nagusiki atal batzuk ezartzen dira, herri bezala eta lurralde bezala espezializatzeko. Espezializazio inteligenteko estrategia da, Europa gozoan dagoena, eta erkidegoan Jaurlaritzak ejertzizio hori egin du. Zeintzu diran arlo nagusiak herri bezala espezializatzeko. Eta hori dira fabrikazio aurreratua, energia eta biozientziak. Baina badaude baita ere aukera ere muak, eta hoien artean daude aisialdia, kultura eta industria sortzaileak. Eta beraz, indargune bezala, daukaguna da, estrategia industrialean apustu hau ere relevantea dela eta espazioa daukala. Beraz, ikusentzunezkoen apustu horrek daukala baita ere bere ikuspegi industriala. Eta ez dadila izan kulturarloan dagoen elementu hutsa, baizik izan dadila, herri bezala daukagun estrategia industrialaren parte. Beraz, industriarekin lotu. Hori da beste intuizio bat, ez da gitorrek zer rekorri dukiko den, Iban. Zaila izango da, baina nire ustez, horrek aukera ematen digu, aukera handia ematen digu. Eta gero bideo dago, ez? Nik usteet bideo dela mehatxu guzti horiei erantzun egoki bat emateko tresna bat, tresna xume bat hasieran, eta gero aukera horiek probesteko baita ere bat tresna bat, ez? Guk daukagun pentsamendua edo, da, euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa goruntz dihoan neurrian, euskararen erabilera ere gorantz joango dela. Lotu egiten ditugu bi kontzeptu horiek. Eta beraz, behar dugu motore bat ikusentzunezko horiek sortzeko, eta Ibaneko oso ondo aipatzen zuen, eta gero horiek
arrakasta edukitzeko, alegia, audientzia edukitzeko, iristeko jendearen gana. Beraz, elementu hori, nik beti aipatu izan dudana, eta askotan jartzen dana kalitatearekin kontraesanean, ez nik esatea ez kalitatezkoak noski, baina baita ere, audientzi ikuspegiti relevantzia soziala edukiko dutenak. Eta hori, bideon hasiera-hasieratik egongo duan, ba, bektore bat izango da. Zer da beraz bideo? Izango da, erramienta bat, euskarazko masa produktu arrakastatxuak sortzeko, neurri handi batean, ez bakarrik, claro, experimentazioan hasten zera, baina helburua, ez, nik uste dut, helburu horrokora horti dijoala, ez? Eta gero, noski garbi dagoena da, arlo horretan ikusentzunezkoen sorkuntzaren ikuspegitik, laborategi bezala, Euskal Herri ikuspegitik lidergo papel bat edukitzeko bokazioa dauka. Bokazioa dauka. Gero beste gauza da, lortuko dugu, baina bokazio bezala, hor dago. Zeintzu dira gainantzeko zentruak, erreferentzi zentruak, bideo da bat, gaina simbolikoa da, baina irikitzen dugun lehenengoa da bideo. Beste bost daude. Bostak oraindik iriki gabe daude. Hau da lehenengo irikitzen duguna. Gero dago ziur, zibersegurtasun arloan, mobil, elektromugikotasunaren arloan, adien berri zartze osasuntxoaren arloan, labe izango da gastronomia digitalaren inguruan hemen azkeneko plantan tabakaleran bertan, eta natur klima, klima aldaketari ba, aurre egiteko edo klima aldaketaren ingurukoa. Ez. Beraz, sei hoien tartean sartzen dugu bideo. Eta zergatik sartzen dugu tabakaleran? Tabakaleran sartzen dugu hemen daudelako Euskal Herriko eragile oso importanteak ikusentzunezko arloan. Oso importanteak. Tabakalerak berak badauka bere kultur proiektuan zinearen eta ikusentzunezkoen inguruko ba, ekimen bat, ez, eta jarduera bat. Baina gero, hemen daude, zinemaldia, filmategia, Etxepare Institutua, Elias Kerejeta Zine Eskola, Zine Euskadi, eta seguro bakarren bat aztuko zaidala, baina ikusentzunezkoen ikuspegitik eragile oso potentea daude. Bakarren bat aztu bale mazat esango jazue, baina nagusiak, pixka, bueno, eta noski, kutsa fundazioa dago, eta, bai, ondo dago txibatazoa. Bestea beste, finantzak eta ikuspegitik ere bera relevantzia daukalako. Eta gaina, Ander, buruan neukan, gainera. Buruan neukan, zetxarna pasain zaila. Nola nahi ere, bueno, eta erronka bada, hemen gauden, azkenean esaten nahi gara, hemen gauden eragile guztiok, daukagula gure ikutsua edo gure harremana ikusentzunezko arloarekin. Eta beraz, bueno, agenda bat martxan jartzen dugu, laborategi honek bere ekarpena egingo du, eta honek nik uste tekarriko diola tabakalerari ba, argi berri bat ikusentzunezko ikuspegitik. Eta nik hori beti eduki dut buruan. Zentzu bat emateko baita ere, eta misio bat emateko indartzeko eta tabakalera proiektua bera. Nola nahi ere, hori nik ez dut aipatu behar eta jenei tokatzen, Edurne daukagu hemen, Edurne Ormazabal, eta beraz eskatuko neke berari, fiskatoria aipatza, Edurne. Apenas ikusten dira, zaituztegu ikusten, zaituztegu, ohartzen, baina, bueno, egunon, eskarrik asko lehenik eta behin guztioi etorri izanagatik. Ambizio eta ilusio handiz hartzen dugu tabakaleran, Gipuzkoako Foru Aldundiak gure esku utzi duen produktu berritzaile hau. Markelek dagoeneko esan du, Ibanek ere aipatu du, ez da makala bideok bete beharreko helburu nagusia, euskarazko ikusentzunezko produktu edo edukien produkzioa eta baita kontsumoa ere sustatzea. Baina bide horretan lagun asko izango ditugu, eragile zuetariko batzuk, seguru nago hor izango ditugula lagun, eragile importanteak, EITB tarteko, sektoria bera, baina guztien artean tabakalera osatzen dugun erakunde guztiak izango ditugu eta bereziki noski zinearen eta ikusentzunezkoen alorrean lanean dihardutenak Markelek aipatu ditu. Beraz, kontestu egokira dator bideo eta esango nuke gainera momenturik aproposenean datorrela. Besteak beste, tabakalera kultur eta sormen industriei begira lanean ipini dugunean.
Ibanek ere adierazi du bideoren zeregin nagusienetako bat, eta ez da erreza izango, tendentziak identifikatzea izango da. Tendentziak noski edukietan, formatuetan, konsumo eratan, baina baita ere, eta Ibanek azpimarratu du, negozio eredu berrietan. Eta horregatik, gaur, bideoren irekierarekin batera, Leio Digitala izeneko erakusketa bat zabaltzen dugu. Bertan, ikusteko aukera izango dugu, teknologia berriek eta batez ere digitalizazioak nola eskaintzen dituzten negozio eredu berriak, ez? Bueno, adibide bat erakutsi nahi izan dugu, gero bisitatzeko aukera izango dugu. Tan ikuste dena esan da dagoela, baina amaitu aurretik bai eskerrak emaian nahiko nituzke, eskerrak lehenik eta behin noski, Gipuzkoako Foru Aldundiari, dudarik gabe Tabakalera indartuko duen proiektu hau bultzatzeagatik. Eskarrak baita ere TGA estudioari eta Santi Noain arkitektuari, hortik dabil. Bueno, sortzailez beteko dugun leku inspiratzaile hau, berak irudikatu du eta gauzatu du eta eskerrak eman nahi dizkiogu. Eta noski Tabakalerako lantalde osoari denak oso gogor lan egin dute, kudeaketa taldea, komunikazio taldeak, bueno, san beharrik ez dago, bideo lan taldea, Ibanekin batera, Iker, Mirari, Itzi, eskarrik asko, eta aztu gabe, Anaitz Goiak zuzantzen duen talde teknikoa, bere jakituri eta lanari esker, Euskal Herrian nekez aurkitu daitekeen baliabide tekniko eta teknologiez hornituta baitago bideo. Eskarrik asko ene benetan denoi, eta orain zuena da bideo. Mendik aurrera, zuek izango zarete protagonista. Eskarrik asko. Nik ekitaldi hau aurkezpena amaitzeko bi ideia nagusi neuzkan, lehenengo ideia da apustuarena. Azken lau urteetan garatu dugun prozesuaren fase baten amaiera dau, ez? Gaur egiten dugu inaugurazioa, baina honekin irikitzen da bigarren fasea, eta bigarren fasea da proiektuen garapena. Guk nahi duguna da hemendik ateratzea proiektu berriak, ez? Eta hemendik aurrera guk kultura politikoaren ikuspegitik, ez? Gure ikuspegian importantzia handia gehiegizko ematen diogu porlanari, azpiegiturei, ez? Ta ikusten zu hemen, azpiegitura berri badaukagu. Nik esango nuke apustu bezala erakundearen ikuspegitik urrengo lau urte hauetan apustua indartu egingo dugula. Gure ikuspegitik apustu politikoarekin apustu ekonomikoa etorri beharko da. Eta hori zehaztu egin beharko dugu, ikusi beharko dugu nola egin Foru Aldundi bezala. Baina nire konpromisoa da, hemendik aurrera, geografikoki edo fizikoki daukagun espazio honek benetan transformazioa ekartzea gure sistema kulturalari, ikusentzunezkoari eta hizkuntzari. Hori lehenengo ideia nagusia eta bigarrengoa da, elkarlanaren ideia. Etorkizunarekin zen barruan, proiektu guzti hauek oinarrian daukatena da, elkarlanerako espazio direla nagusiki, tagune direla nagusiki. Beraz, eragileak ez dali mazadoetan proiektu hortan, proiektu horrek porrote egingo du. Eta nik uste dut, gure bete behar nagusia dela, eragile guztion konfidantza lantzea, eta gero hemen, benetan, elkarlan bat, orain arte egon ez dena, eragile guztien artekoa hori lortzea. Beraz, nodo bat izatea, gure partetik guk ez dugu inor ordezkatu nahi, eta gu nahi duguna da, hemen aukera bat egotea, eragile guztiok euren artean, geroz eta proiektu ambiziosoagoak elkarrekin aurrera ateratzea. Hori da, gure helburu nagusia, eta beraz, azkeneko ideia horrekin, bukatzen dugu gaurko ekitaldi hau. Eskerrik asko. Listo, bueno. Bisita hasiko dugu orain. Segundo, vamos a ver.
eskatzen du hasta Markelek egitea azalpen orokor bat, eta orokorra eginda, ba igual, ja, autonomo ibili ahal izango da bakoitza bere bizita beran modura egiteko, eta QR kodigoak ere hor daude. Hau izango da plaza ireki bat, pantalla handi batekin, eta nire esan dudan moduan masterclassak eta horrelakoak egiteko. Zue jarrita zaudetenaren azpian, coworking gune badago, coworking gune horretan 18 postu daude, batetik dana instalatuta eta ordenagailu guztiekin, programa guztiekin eta daude erdiak, eta beste erdia daude pantalla bakarrarekin, ze asko eramaten da ikusentzunezko munduan, bakoitza norbere ordenagailuarekin etorri eta lan egitea. Zein da diferentzia? Hori edenak daudela sarean lotuta, hirugarren pisuan dagoen zerbitzari batekin, eta proiektu bakararen gainean leku ezberdinetatik egin daitekeela lan. Hau ikusentzunezkoetan zabiltzaten badakizu zer den, ezta? Ordenagailu bati zain egotea edo atakatu alizatea leku ezberdinetatik. Ikusten esten hori da garrantzitsua segurenik infrastruktura guztionetan. Bihotza benetan hor dago, laino horretan. Eta hau, modu inmersiboan planteatu dugu, sarreran bideomatoi bat eta informazio pizkat, hemen eskolak jaso, barruan coworking gune bat egin, eta fondoan hiru estudio jarri ditugu, puntako teknologiarekin lotuta, bi oso ondo ekipatuta, eta hirugarrena gainera, soinu bereziarekin, 7.1 soinuarekin, eta antzoki moduan antolatuta, antzoki txiki, oso txiki, antzoki, guk antzoki ditzen diegu, eta hala saltzen dizuenik ere, eta antzoki horretan, prototipoak erakutsi ahal izango zaizkio, esaterako produktorei, edo lantaldeko jendeari, edo rodaje horretan parte hartu duen jendeari, ba, hoxe da gutxi gara bera ikusi ahal izango duzuena, eta hori da, eta gainekaldean atera dugu beste pisu bat, ba, horregongo dira arrastailak, lantaldeko hiru kideak, eta eskertzen diedanak onaino heltzen lagundu izana, eta horiek egongo dira gauzak arrasteko, bai administratiboki, bai ikusentzun eskuetan jakituna direlako, bai kontaktu dituztelako, eta bai datu baso gero eta handiagoa dugulako, kontaktu horiek denak zuen eskura usteko. Orduan, nahi duzuenean, hala motz, bizita egiteko moduan zaudete. Eskerrik asko, etortzeagatik.